Izu batzutan ze pasatzen den, feminismoaz edo emakumeen gaiez hitz egiten dugunean, emakumeok egiten dugu, eta batzutan iruditzen zaigu umorea falta zaigula, ez jartzen geralako oso borrokalari, eta aparte, ez dakit zergatik, baina batzutan gehiago kostatzen da, igual orain gutxiago iruditzen zait, baina emakumezkoak umorea egiten ikustea, ez dakit zergatik ez da hain ondo sartu. Gizonezkoek egin izan dutenean errezago sartu izan gera, ez? Eta esaten genuen ez guk kontatu behar dugu, emakumezkoa gera, eta guk sartu behar diogu umorea, eta guk egin behar dugu barre gutaz, eta gure gauzetaz, baina hala ere, azaleratu behar ditugu, iruditzen zaizkiguna direna arazoak, ez da gurekiko gertatzen diren gauzak. Eta horrela sortu genuen, Aitor Gabirondoren laguntza izan genuen, hori ere pixkatxo bat txukuntzen, eta umorea ere sartzen, Aitorrek asko desdramatizatzen du, eta guk igual ezain beste, ez, baina hori oso importantea da. Ja, baina, bueno, ez kontatu holan, eta pixkat ere horretan lagundu digu, eta egia esan oso ondo pasatzen dugu.